Indar gehiagorekin hasi nintzen alaba jaio zenetik ikusi nun oso garrantzitsua zela eta indar gehiagorekin hasi nintzen ikasten. Hasieran oso lotxatin nenbilen, oso gutxi hitz egiten nuen, oso gustora nabil orain. Eta adibidez lanean, orain gai naiz izateko bilera bat euskeraz edozein arlotan, eta hori niretzako kristona izan da. Baita ere etxean txikiarekin, berarekin hitz egitea euskeraz normalean kaletik edo herritik edo kriston poza eman zidan. Hitzez hitz, ahora tú. Ez eskatu. Ai, aita! Aita!